Gaur, Osasunbidearen eraikinaren parean performance hau egin nahi izan dugu, gazteontzako arreta psikologiko eskasa salatu nahi dugulako. Gainera, azken barometroak adierazten duten datuak benetan oso kezkagarriak izanik, horietarako baliabiderik ez egotea, guretzat ez da aukera bat. Gazteok arriskuan gaude, eta gobernuak arazoaren errora jo behar dute. Horregatik ere Osasunbidearen parean egin nahi izan dugu. Nafar gobernua zein EAEko gobernuak ardura daukatelako gure egoeran. Ez delako soilik osasun mentala eta ez delako soilik psikologo gehiagorekin konponduko. Hori bada beharrezkoa den neurri bat, baina horretatik haratago gazteontzako bizi baldintzak duinak behar ditugu. Horrek esan nahi du etxe bizitza politika benetazko eraginkorrak behar ditugula. Horrek esan nahi du lan duinak izan behar ditugula. Espektatibak irudikatzeko gaitasuna izan behar du gazteria. Horretarako, hemendik aurrera dinamika bat abiaraziko dugu gai guzti hauek jorratuko dituena eta gainera proposamenak ere azaleratuko dituena. Ez dugu laguntza psikologikorik eskatu, ez dugu laguntza psikologikorik. Arriskuan gaude, eta bizi baldintzak